Gasen legeen inguruko hiru ariketa ebatziko ditugu. Lehenengoak esaten du. Gas batez betetako globo batek 20 litroko volumena okupatzen du 2 atmosferatara eta 127 gradu zentigradotan dago. Zein da 4560 mm merkurioko eta 27 gradu zentigraduko volumena? Datuak idatziko ditugu eta baditugu bi egoera. Gas bate presioa izango da 2 atmosferatakoa hasiera bateko temperatura 127 gradu zentigrado eta volumena 20 litro, eta bigarren egoera batean presio berria izango da 4520 mm merkurio eta temperatura berria 27 gradu zentigrado. Horretarako, hemen daukagu zein den gasen legearen ekuazioa. Bi egoeratan, gasa berbera mantentzen bada, presioa bider volumena eta temperatura konstante irauten du. Kasu honetan, datu guztiak ditugu, gure ezezaguna izan ezik, bai galdetzen diguten izan ezik volumena. Beraz, datu guztiak ordezkatu ditzateko. Baina kontuz, akatsarrot bat izaten da, enuntzeteak ematen dituen moduan sartzea edo ordezkatzea datuak. Eta sistema berekoak izan behar dute. Bai, ezin ditugu nahaztu unitate desberdinak. Horregaitik presioaren kasuan, hasiera batean daukagu presioa atmosferatan, bigarren egoeran daukagu presioa milimetro merkuriotan, beraz, unitateak bateragarriak izan behar dute. Bata bestera pasatuko dugu. Nik kasu honetan, milimetro merkurioak atmosferatara pasatuko dut. Badakigu atmosfera bat dela 760 milimetro merkurio. Hortaz, milimetro merkurio zati 760 eskuratuko dugu atmosfera. Datu hau, atmosferatan izango lirateke 6 atmosfera. Beste akatsarrut bat izaten da temperatura kelvinetara ez pasatzea. Gogoratu, beti ekuazioetan temperatura kelvinetan egon behar duela. Horregaitik, gradu zentigradoei 227, 273 unitate batu beharko dizkio. Hasierako temperatura gehi 273, urrengo temperatura gehi 273. Eta orain bai, datuak ordezkatu ahalko ditugu gure ekuazioan. Badaukagu guzti, hasierako presioa atmosferatan, hasierako volumena litrotan, temperatura kelvinetan, eta hurrengo egoeran, gas horren presioa atmosferatan, volumena ez dakigu eta temperatura kelvinetan. Hortik volumena bakantu eskero, 300 doa beste aldera biderkatzen eta 6 dator zatitzen, 5 litro. Bigarren ariketa batean, esaten du, 15 gradu zentigradoetara eta 5 atmosferatara daukagu gas baten lagina hartzen dugu, 75 litro dituela. 30 litroko volumen batera konprimatzen dugu. Zein izango da azken presioa. Datuak berrioare hartzen ditugu, hasiera batean presioa 5 atmosfera, temperatura 15 gradu zentigrado eta volumena 75 litro. Bigarren egoeran bakarrik esaten digute, volumen berria izango dela 30 litro. Galdera da presioa. Vale? Kasu honetan presioa galdetzen digute, baina bigarren egoera horren temperatura ez dakigu. Kasu honetan enuntziatuan ezer adierazten ez badigute, temperatura aldatu ez dela suposatuko dugu, egoera berdinean, ingurugiro berdinean gaudela. Horregaitik, temperatura bigarren egoera horretan 15 gradu zentigradotakoa dela ere suposatuko dugu. Hau izango litzateke gasen legearen ekuazioa eta datu berbera errepikatu egiten denean ekuazio baten ezkerraldean eta eskuinaldean egin dezakeguna da kendu. Bai, bi hauek izango direlako zenbaki berberak. Orduan, kendu daitezke eta gure ekuazioa laburtu litzateke temperatura kenduta, adierazpen honetara. Ordezkatzen baldin baditugu datuak, presioa bakandu dezakegu. Presioa 5 litro, volumena 75 litro. Hurrengo egoeran presioa ez dakigu eta volumen berria 30 litro. Presioa bakantzeko 30 dator zatitzen 12,5 atmosfera. Hirugarren ariketa batean daukagu gas bat, 600 mm merkurioko presiopean eta 27 gradu zentigradotan. Kalkulatu behar dugu
Gas hori berotzerakoan, zein izango den presioa, 30 zentimetrora arte berotu baldin badugu, lehertu gabe, barkatu. Orduan, kasu honetan, hartuko dugu berriro zein den gure temperatura, gure datuak, 600 milimetro merkurio, 27 grado zentigrado, eta hurrengo egoera batean berotu dugunean gasa 30 grado zentigrado. Vale? Berotu dugunean gure gasa, galdetzen digute, zein izango den presio berria lehertu gabe. Vale, lehertzen ez duela suposatzen baldin badugu, orduan, volumena berbera izango dela konsideratu egiten da. Bai, hasierako ontziaren volumena eta berotu ostean ontziaren volumena berbera izango da, lehertu ez delako ontzia. Hau izango da gasen legearen ekuazioa eta datu berbera errepikatzen denez volumenari dagokionez alde batean eta bestean, aurrekoan moduan ekuazioa laburtu dezakegu. Kendu egiten dugu volumena eta adierazpen berrian ez dago volumenik, sartzen ditugu gure datuak, kasu honetan berriro ere kontuz temperaturarekin, bai? Ze temperatura beti kelvinetara pasatu behar da. Batuko dugu 273 eta orain badaukagu temperatura kelvinetan. Ordezkatzen ditugu datuak eta presioa bakandu beharko genuke. 303 bestaldera biderkatzen pasatuz. 606 milimetro merkurio.